Ni izanaz. Zabaltzen ibili bida. Bai, ni izanaz. Ez. Bai. Giltzia badokazu amano, lehenokua? Bai. Mariela? Mariela? Bai, ontsen zuten dut, bai. Lehenengo kanala da, bai. Ez. Zer? Bai. Azteko moduen gaz, bai. Zuek prest? Bai, hasiko gara, bai. Atzaldeon danoi, gaurko osoko bilkura hasiko gara. Lehengoko puntua, zinegotzi karguaren jabetza hartzea, Pedro Maria Ruiz de Asua Galdós. 2024ko martxoaren 11ko data eraginez, Vicente Ignacio Etxeberria Iriarte zinegotziak bere karguari uko egin zion. 2023ko maiatzaren 28an izandako udal hauteskundeetan, EAJ-PNV hautagaitzaren zerrendan 8 zinegotzi izan ziren hautatuak. Eta hainbat zinegotzik karguari uko egin diotenez, zinegotzi hautatu berria zerrenda horretako hurrengoa izango da. 17garrena, hau da Pedro Mari Ruiz de Azua Galdós. Horiek horrela eta legeak ezarritako urratsak emanda gero, zinegotziari dagokio zin egitea. Pedro, zin egiten duzu, edo hitz ematen, zure kontzientzia eta ohoreagatik Espainiako erregeari leial izan da, zintzo beteko dituzula zinegotzi karguren obligazioa eta Espainiako konstituzioa bete eta betearaziko duzula estatuaren oinarrizko araua delako? Erregeari bai, Itxuraz bai. Baitza ematen dut, legeak agintzen duelako. Ongi etorri berriz be, lan honetxia da honetara, eta gure atiak zabali daukotzu, ongi etorri. Hurrengoko puntua, 2024ko abenduaren 19ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. 3. puntua, biztanleriaren kopuru ofizialaren berri ematea. 4. Arrasateko udalean, barkatu ez dut ondo ikusten, Arrasateko udalean telelana esartzea eta arautzea, zerbitzu publiko espresentziala emateko sistema gisa. Araudiaren hasierako onespenari aurkeztutako alegazioari erantzutea. 2024ko azaroaren 5ko osoko bilkuraren erabakiaren bidez, hasiera baten onartu zen Arrasateko udalean telelana esartzea eta arautzea. Eta 30 eguneko epean jendaurrean jarri zen. Jendaurreko erakustaldian alegazio bat aurkeztu zen.
2025 urtarrilaren 14ko negoziazio mailan alegatzaileak proposatzen dituen ekarpenak telelanaren araudian ez jasotzea adostu zen. Hala ere, testuaren ulergarritasunaren alde egiteagatik xedapen gehigarrietan zuzenketa puntual 2 jasotzea erabaki izan. Espedientean jasotako txostenak ikusita, pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, ez jasotzea araudian alegatzaileak egindako proposamenak, salbuespenezko egoerak identifikatzeari buruz, eta horiek onartzeko prozedurari buruz ere. Bi, zuzenketak egitea testuaren ulergarritasuna bermatzeko. Ez da bitartzerik, hurrengo puntua. 2025ko araudi plana onartzeko proposamena. 39/2015 legearen 122. artikuluak honako hau dio. Bat, herri administrazioek urtero araugintza plan bat argitaratuko dute. Bertan, hurrengo urtean onesteko aurkeztuko diren lege edo erreglamendu ekimenak jasoko dira. Hala ere, Konstituzio Auzitegiaren arabera, artikulu hori eskumenen konstituzio ordenaren aurkakoa da. Ondorioz, araudi planak tresna programatiko izaera dauka, arau baliorik gabea, eta beraz, ezin du eraginik izan ordenantzaren edo erreglamenduaren baliozkotasunean. Araudi plan hau, segurtasun juridikoan eta gardentasun printzipioan oinarritutako jarduera bat da. Sailekin kontsulta egin da, eta horiek ordenantza proposamenak egin dituzte 2025ko araudi planean sar daitezen. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, 2025ko araudi plana onartzea. Bi, araudi plana udal web orrialdean txertatzea. Itza, Ander Garai. Txalde ondanoi, alde bozkatuko dugu, puntu honen alde tekniko bada eta prozesu bada, baina momentu datzat gara zirbe bai, ez dugu ikusi terrazen ordenantza sartuta eta berez araudi planian sartuta egon bida gero onartzera doiezen ordenantza guztiak eta ez dakidan konfusionio bat izen dela, ero ez dala aurre ikusten aurten ez erringo danik horren gainean. Eskerrik asko. Arasi Etxeberria. Komento dugu, baina hanake irakurri moran araudi planean sartuta ez da zen arauak be onartu leike, konstituzio epaitegiak artikulu hori bertan bera utzi hauelako edo ez aplikagarri entitate lokalen kasuan dena dela, igazko araudi planean sartuta hauen eta prozedura hau hasita dago. Eta badakizu lehengo herritarrai eragiten dutzien ordenantza edabera bat onartu behar bada, herritarrei aukera emate jatiela ekarpenak eta barre egiteko eta prozesu hori 2024an ja egin da dago. Orduan, izango litzake prozedura horrekin jarraitzia. Azkenengo batzorde eduki dugunean komentu dugu proposamen batera emango dugu urrengo batzordea ez urrengora, eta asmoa daukagu ja hasita dagoen prozedurakin jarraitzeko. Ez dakit, aho batez onartzen da. 6. puntua, lanpostuen balorazio komitean udalbatzaren ordezkari izango diren zinegotzi berriak izendatzea. Arsteko udalaren lanpostuen balorazioak mantentzeko sistemak udalbatzak 2023ko maiatzaren 20an onartukoaren arabera balorazio komite bat osatu beharra aurreikusten du. 2024ko ekainaren 19an Arrasateko udaleko funtzionarioen eta lan kontratupeko langileen hauteskunde sindikalak egin ziren eta hauteskunde horien emaitzen arabera ordezkaritza soziala duten sindikatu kopurua 2 izatetik 3 izatera pasatu da. Beraz, ordezkaritza soziala duten sindikatu kopurua 3 izanik, 3 izango dira baita ere, ordezkariak langileen partetik eta beste inbeste udalbatzaren ordezkariak. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako proposatzen du. Balorazio komiteko kidea izendatzea udalbatzarraren izenean urrengo zinegotzi hauek, titularrak Maider Morraz, Kepa Urteaga eta Garazi Etxeberria. Ordezkoak, urrenez urren, Miren Jasone Giraldo, Joseba Azpeleta eta Mikel San Miguel. Urrengo puntua, 7. Ez badago aitzartzerik edo bosketarik eskatu behar duzue? Bale, urrengo puntua. 7. Antolaketa alorrean alkateak emandako ebazpenen berri ematea. 8. puntua alkatearen ebazpenen berri ematea. Orain irakurriko dugu, adostasunez, adostu dugun adierazpen instituzionala,
Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoaren 49. urteurrenaren aldeko adierazpen instituzionala. 2025ko otsailaren 27an Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa sortu zeneko 49. urteurrena ospatzen da. Urteurren hau itxaropen eta horrenka berrituekin dator autodeterminaziorako eta independentziarako eskubide besteren ezinaren alde borrokan jarraitzen duen Saharar herriarentzako. 1976 geroztik, Rast, erresistentzia eta duintasun ikurra izan da okupazioaren eta erbestearen aurrean. Ia mende erdi geroago, Saharar herriak erronka larri aurre egiten jarraitzen du. Besteak beste bere lurraldean legez kanpoko okupazioari, eremu okupatuetako giza eskubideen errepresioari, eta baldintza prekarioetan, kanpamenduetan errefuxiatutako milaka pertsonaren egoerari. Azken urtean ordea Saharar herriak garaipen historikoa lortu du Europako auzitegietan. Mendebaldeko Saharako baliabide naturalak Sahararren baimenik gabe, bere ordezkari Fronte Polisariaren bitartez, ustiatzea legez kanpokoa dela berretsi baitzuen. Epai hori ez da legezko garaipena soilik. Marokok egindako espoliazio sistematikoaren aurrean justiziarako urratz erabakigarria ere bada. Energia berriztagarriko eta jasangarritasunerako proiektuak sustatzen baititu. Hala nola, parke eoliko eta eguzki plaken orube handiak eraikitzea Mendebaldeko Saharan. Klima konpromisoaren adibide gisa aurkeztuz. Hori guztia Saharar herriaren baimenik gabe. Krisi klimatiko globalak neurrezkanpo eragiten die populazio ahulenei, horien artean Saharar herriari. Saharar refuxiatuek muturreko temperaturei, ur eta baliabide eskaziari aurri egin behar diete, Tindufeko kanpamentlekuetan. Lurralde okupatuetan, Marokok greenwashing eta zuriketa berdea egiten duen bitartean, ingurumena eta Saharar herriaren eskubideak kaltetzen dituzten erausketa eta harrapari praktikak makilatzen saiatzen delarik. Fronte Polisarioaren jarrera irmoa txalotzen dugu, NBko idazkari nagusiaren mandatari pertsonalaren, Stefan de Misturaren, lurraldea zatitzeko proposamena errefusatu duelako. Mendebaldeko Sahara zatitzeak nazioarteko zuzenbide urratzeaz gain, bateraezina da Saharar herriaren autodeterminazioaren eta subiranotasunaren printzipioekin. Saharako gazteak eragile estrategiko bihurtu dira gatazkan, ekimen sozial, kultural eta politikoak gidatuz eta erresistentzia bizirik mantenduz ezbehar handiko testuinguru batean. Sormena, erresilientzia eta determinazioa funtsezkoak dira askatasunean eta justizian oinarritutako etorkizuna eraikitzeko. Eta azpimarratzekoa da elkartrukerako, ahalduntzeko eta lidergoan giza eskubideetan eta iraunkortasunean prestatzeko ekimenak sustatzearen garrantzia. Horregatik guztiagatik, berresten dugu Fronte Polisarioa Saharar herriaren ordezkari legitimoa eta bakarra dela, NBk eta nazioarteko komunitateak halakotzat aitortuta. Salatzen dugu Marokoarrek Mendebaldeko Saharan duten presentzia legez kanpokoa dela, eta nazioarteko arauak urratzen dituen okupazioa dela, eta Maroko dela lurralde okupatuen giza eskubideen urraketa larrien erantzule zuzena. Exigitzen dugu Nazio Batuek Mendebaldeko Sahararen banaketa aurreikusten duen edozein proposamen baztertzea eta horren ordez Saharar herriaren autodeterminaziorako erreferendum aske, justu eta behin betikoa bermatzeko bere agindua betetzea. Eskatzen diogu Nazio Batuei Minursoren agiltaldia zabal dezala lurralde okupatuetan giza eskubideen zaintza sartzeko eta Mendebaldeko Sahararako errelatore berezi bat berehala izenda dezala sustatzeko. Exigitzen dugu preso politiko Saharar guztiak berehala aska ditzatela eta giza eskubideen aldeko ekintzaileen aurkako jasarpena eta torturak bertan bera utz ditzatela. Uste dugu onartezina dela Marokok Mendebaldeko Saharako baliabide naturalak ustiatzen jarraitzea, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiaren epaiekin kontraesanean eta eskualdean jarduten duten enpresei nazioarteko zuzenbidea errespetatzeko eskatzen diegu. Salatzen dugu Marokoko erregimenak dituen greenwashing estrategiak eta ingurumen proiektuak, legez kanpoko okupazioa sendotzeko tresna gisa erabiltzea, ingurumenaren eta Saharar herriaren kontura. Exigitzen dugu Espainiak de jure Mendebaldeko Saharako potentzia administratzailea den aldetik ofizialki baliogabetzat jo ditzala 1975ko Madrilgo akordioak eta jarrera aktiboa har dezala Saharar herriaren autodeterminazio eskubidearen defentsan. Eskatzen diegu NBko Segurtasun Kontseiluari eta Afrikako Batasunari ahaleginak areagotu ditzatela gatazkari irtenbide bidezko eta behin betikoa emateko, nazioarteko zuzenbidearen eta NBren ebazpenekin bat etorriz.
Berresten dugu Sahararrentzat bidezko konponbidea ez dela soilik justizia historikoko ekintza bat, baizik eta funtsezko ekarpena Afrikako iparraldeko eskualdean egonkortasuna eta bakea lortzeko. Tindufueko errefuxiatuen kanpalekuetan dauden familia sahararrekiko gure elkartasuna adierazten dugu, bai eta lurralde okupatuetan daudenekiko ere, eta eskarrek ematen dizkiegu Saharar herriaren askatasunaren alde, eran nekaezinean lan egiten duten elkartei eta kolektiboei. Saharar herriaren justiziarekin, alkartasunarekin eta autodeterminazioarekin dugun konpromiso hautsezina berretziz ospatzen dugu 59. urteurren hau, eta nazioarteko komunitateari bidezko kausa horrekin bat egin dezan dei egiten diogu. Sahara aske baten alde, justizia klimatikoaren alde eta Saharar herriaren duintasunaren alde. Eskerrik asko, Ana. Bueno, eta galdezka eratan, zeu zer baukazue? Bueno, maitutzat emango dugu uste dut eukidogun plenorik motzena. Eta atzaldean.